Gasteizekoa naiz eta Berrogoetin bizi naiz. Bueno, ba bai, 37 urte dira, 20. Korrika da, 20. Korrika hau zenbaki borobila da eta pentsatzen dugu gainera ekarri dugun mezua ere era bat integratzailea dela, era bat bateratzailea dela. Euskarak eta korrikak azkenen behar dutelako badala indarmetaketa, indarrak biltzea euskararen inguruan, ditugun bat edo garen bat horiek zuk horien gana heldu, batzuk izan, azken batean batzuk asko garelako eta pentsatzen dugulako korrikak indarmetaketa horretan eragin handia daukala, zubiak eraikitzen dituela, euskarantzat eraikitzen ditu zubi horiek, eta, bueno, bestaldetik bebai, pentsatu korrika Iruñen amaituko dela, orduan hori ere importantea da guretzat, azken batean urte ilunak egon dira, orain argizpi batzuk ikusi izan dira bebai, eta guretzat gozagarriagoa, politagoa, unkigarriagoa eta errazagoa izango da Iruñera heltzea, eta zer esanik ez, badakigu Iruñako kaleak uholde izango direla korrika maieran.